Arratsalde on denari. Eneko, non harrapatu zaitugu? Bueno, ba, programa hau prestatu dut Saudi Arabiatik. Beraz, gaur informazio berria gitxienez niretzat, ba, ze topatu dut hemen daukatela proiektu masibo bat eta horri buruz hitz egingo dugu gaur. Ados, ba, esaiguzu, Saudi Arabian zaudela aprobetxatuta, esaiguzu, ba, zer den kontatu nahi diguzun gauza berezi hori. Beitu, ba, gaurko saioan The Line iriaz arituko gara, niretzat, ba, zibilizazioan iraultza izango den iria, baita ere, ba, ba, energia berriztagarriei dagokionez. Horrari gara irudiak ikusten, noski, momentu ze maketak dira, edo bintzat ez dira errealitatezko irudiak, baina zer da The Line edo lerroa hori, zertan datza? Ba, beitu da, hiri masibo bat Saudi Arabiako ipar mendebaldean kokatuta egongo dena, itsaso gorritik eta Suezko kanaletik oso gertu. Ikusten duguna, zuek esan duzuen bezala, irudiak dira besterik ez, baina martxan hasi dira ja ba, lehenengo konstrukzioak, eta premisa nagusia zera da. Ez dira kalerik egongo, hiri honetan, ez dira autorik egongo, zero kotxe, eta ba, energia garbiak soilik erabiliko dituzte hiri handi honetan. Eneko, ezaugarri hauek dena kontuan hartuta, natura babestea ere, ingurumena zaintzea ere, helburu nagusien artean legoke? Bai, pentsa ezazue azkenean, Saudi Arabia ba, kriston emisioak sortzen dituela, ez? Per capita CO2 emisio gehien duen herrietariko bat da, hirugarrena munduan, bakarrik Qatar eta Kuwaiteren atzetik. Gainera, ba, petrolioak suposatzen du, beraien barne produktu gordinaren erdia, eta esportazioen 60%. Beraz, asko kutsatu egiten du Saudi Arabiak, eta orain ba, nola baiteko plan aldaketa bat egin du. Saudi Bizio 2030 plan estrategiko bat ba, jarri dute martxan, bertan Arabia Saudin, eta ba, osasunean, hezkuntzan, infrastrukturan, kirolan, turismoan, eta baita ere energia berriztagarrietan nahi dute ba, nola baiteko iraultza bat izatea. Eneko, baina noiz jarri zuten hau martxan edo nondik datorri ideia? Ba beitu, 2021 urtarrilean iragarri zuten ja sorrera, orain dela gutxi sartu den erregea Mohammed bin Salman, Arabiako printzeak ba, bueno, berak aurkeztu egin zuen, eta bueno, ba, gogora dezagun Arabia Saudi ez dela demokrazia bat, monarkia absolutista bat da, eta oraingoan boterean dagoena monarka hau ba, gaztea da, eta horregaitik ba, plan estrategiko hori bultzatu egin du. Besteak beste ba, guretzat ba, izugarriak diren gauzak ikusi ditut, ez? Adibidez, orain dela oso gutxi hasi da emakumea ba, kotxea erabiltzen edo lan egiten edo turismoa, orain arte ba, iaia ezinezkoa zen Saudi Arabiarra sartzea turismoa egiten eta orain ba, bultzatzen ari dira, eta besteak beste ba, petrolioaren dependentzia horretaz gain egin nahi dute plan honekin. Benetan txundituta gaude, irudiei begira, hitz egin dezagun diseinu moderno horretaz, zein dira neurriak, zein neurri ditu eraikin handi horrek? Ba, beitu lagunok, imaginatu hiri bat oso mehea dena, futbol zelai bi izango dira, 200 metroko zabalera izango du, oso altua, 500 metroko altuera izango duena, hau da, gutxi gora bera Eiffel dorrea biderbi, oso altua, oso estua, baina eske punta batetik bestera doa, imaginatu, Bilbotik Baionara bezala. Hiri bakar bat doana Bilbotik Baionara, oso mehea eta oso altua, esan dugun bezala. Beraz, diseinu iraultzaile bat da. Eta 9 milioi pertsonentzat omen dago pentsatuta, ez da, Eneko? Horrela da, kalkulatzen da 9 milioi
laguni emongo diola lekua, Saudi Arabian penintxolan orain ba, berrogei milioi bat bizira, eta hiriaren funtzioetan aurrekaririk ez duen eraginkortasun bat suposatzen du horrek, ba, ze imaginatu hiri honetan ba, 9 milioi pertsona sartzea, ez da? Guztiz, ba, iraganean inon ez dugu topatuko lakorik. Eta ikuspegi ekonomikoari begira jarrita, ze abantaila izango ditu, hiri honek? Ekologikoa barkatu bai. Ikuspegi ekologikotik, ze abantaila izango ditu? Alde onak eta alde txarrak ditu. Esan dugun bezala, 0 emisio izan nahi dute, 0 kotxe, eta 100% energia berriztagarriak bultzatzea. Bizikletak nahi dute ikusi hiri honetan, eta transporte publikoa izatea abiadura altukoa. Baina bestaldetik kontra handiak ditu ere bai. Ur guztia logikoki ba desalinizatu beharko da, eta horrek ba nolabaiteko ba ekologian, tokiko ekosistematan ba kriston inpaktua du, eta gero imaginatu zelako ba lanak egin behar diren olako eraikuntza bat zabaltzeko. Eta horrek ba tokiko faunan, floran eta tokiko ekosisteman ere bai ba nolabait kalte handiak izango ditu. Beraz, alde positiboak eta alde negatiboak izango ditu. Eneko, noizko egongo da hau martxan? Ba, beitu, pasaden urte, orain dela bi urte, hasi ziren martxan, 2022ko azaroaren lehenengoan, eta uste da lehenengo fasea, lehenengo 100 metroak, 2026ko preste egotea, oda, bi urte barru ja preste egotea, hor ikusten ari gara ja irudiak, eta asmoa da 2030garrenean 1 milioi pertsona, hau da, imaginatu Euskal Herriko biztanlegoaren heren bat, ba hiri horretan bizitzea, eta biztanleria totala, hau da, esan duguna, aipatu duguna, 9 milioi 2045garren urterako izatea. Bai, eta hor kontua da desertuaren erdian izango litzatekeela etxe bizitza hori edo espazio hori, eta desertuaren erdian biziko litzateke jende hori. Bai, horra, joan nintzen deitzen da, da munduko arerik desertu handiena. Bertan egon naiz, orain dela egun batzuk, bakarrik gameluak ikusi nituen, eta beno, deitzen da, utxitutako herena, horrela deitzen da munduko basamortu handiena, eta asmoa hori da, ez? Ba, nolabait, iraultza bat izatea, demostratzeko, ba, 9 milioi pertsona bizial direla, ba, 0 emisioekin. Ikus dezagun haber egia baden eta eredua izan daitekeen ba etorkizuneko hirietarako. Harritu gaituen beste kontu bat da baita ere, zerbitzu nagusiak edo garrantzitsuak denak bermatuta utzi nahi dituztela oinez 5 minutura aldi oro. Bai, horrela da, eta gainera oso arraroa dena da, jende gehiena ez dala horizontalki joango beraien lanetara, beren lanpostuetara, baizik eta vertikalki. Esan dugun bezala, 500 metroko altuera izango du, hau da, 1 kilometro erdiko altuera izango du. Eta kalerik ez dira egun, hor ikusten duzuen bezala, badana plazak eta vertikalki izango dira, ba nola baiteko transportea. Eta abiadura handiko transportea bultzatuko da, ba punta batetik, goazen esatera Bilbotik Baionara joateko minutuetan. Beraz, ni gitzienez, kriston gogoak ditut ikusteko hau bideratu daiteke. Bueno, benetan harrigarria. Komentzatu zaitu, Maialen? Ez dakit, eneko zu biziko zinake hor? Ba, bueno, Arabian Saudin ikusitakoak ikusita ez, baina horrelako hiri batean guztiz ba, energia berriztagarriak erabilita, 0 karbono emisioekin, eta bar, ba, uste dut danok biziko garela horrela etorkizunean. Ez dut beti pelikuletan beti ikusten dugu dana oso katastrofikoa, eta inoiz ez dizkigute pelikulek erakusten ba, etorkizun oparo bat, ez? Non danok bizi garen errespetuan ekosistemekin. Eta behar bada horrelako proiektu bat izan daiteke ba, etorkizuneko hiria. Ikus dezagun.